Kaixo guztioi, hemen hau berriro ere, Ainhoa izenaet eta gaur nator hipopresibon saio batekin, bai? Eta gaurko saioako berdeu toalla bat lurrian apoiatzeko eta aulki bat, bale? Ba, hasingo gea, mugitu etxean, bale? Lauanketan jartze gea, itxoine, musika jarriko pixka. Bale. Lauanketan jarriko gea, eskuak zorbaldan altu eran, mukalondua pixka flexionatuta, eskuko bihatzak elkarri bira, belauna gerrian zabaleran eta taloiak kanpoa berbira, bai? Bizkarra posizio neutruan, zorbalda belaretik urrunduta, eta hasiko gea, hiru arnasketa eta hipopresiboa lekuan, bai? 6 aldiz guztira. Usteko zuek, venga, hasingo gea, hasi arnaz hartzen.
Bale, oso ondo? Jarraituko dugu posizio berdinen, bai? Oain gontan, 3 arnasketa beren, 2 arnasketa ingo dugu, bai? 2 arnasketa lekuan, eta apnean emango dugu ipurdia atzea, bizkarra ondo luzatuta eta kopeta alde zuen gehienak gerturatu nordea, bai? Mantendu eskuak ondo apoiatuta eta flexionatu eta zabaldu kalortuak, bale? 6 aldiz, 2 arnasketa hipopresiboa, 6 aldiz, bale? Venga, guazen! Bale, oso ondo? Rekuperatu pixkat, eta bai, hartuko dugu zila, bai? Jarriko naiz zuei beira, eta zilan eseritzea, bai? Ez eman ipurdia atzean jo, bai? Ipurdia jarri aurkinan aurrealdean, bai? Lelauna gerrian zabaleran, taloiak ondo apoiatuta lurrian, eta jazpike bai, Bale, eta hemendikan besuak aurrean jarriko dugu. Bai? Imaginatu eskuak impultza berdezuela pixua aurreaka bai, eta beti mantentzen dugu tentzio.
indar pixkatinez, bai? Baina betire, sorbaldak mantendu relajatuta eta belarritik urrunduta, bai? Bale, ingo dugu, 3 arnasketa lekuan, eta mehan, eman besuak gora, eta gorputza pixka bat aurrera botatzen du, bai? Eta eskuak fuerte, imaginatu. Eutxingo dezula pixua eta mantendu hor, bai? Hemen ingo genuen hiru arnasketak eta hipopresiboa. Hortxe, pizkada luze, eta ukalondoak eta irekita. Zaietxak, ireki. Bai? 6 aldiz. Venga, hasiko gea. Venga, 3 arnasketakin. Jarraitu, Una jarriko nahi, zabetu ikusteko zu, Tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me with my intervention. I'm looking at to get my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Oso ondo ekiko, rekuperatu pixka bat. Vale. Segiko dugu. Aurkillakin, baina aurkilla jarriko dugu iskin batian, bai? Koltsonetan iskin batian. Eta zutikan jarriko gea. Apoiatuko dugu eskubiko hanka aurkillan gainean, bai? Erdian. Justu aurreko aldean. Bai, eta beste hanka ondo apoiatuta, gorputzakin lehinean. Bale? Hementxe eskuak leheno bezala aurrian, sorbaldan altueran,
eskuk. Indarra ite dugu eskukin, bai? 3 arnasketa eta hornean aurrea, bai? Mantenduko dugu. Atzeko taloia ondo apoiatuta lurrian, lurretik altxagabe. Eskukin bultza goraka, mantenduz tentzilua eskuetan. Eta flexionatu belauna. Eta tira gorputza pisua aurreaka, bai? Bizkara luze. Eta hementxe hipopresikoa ite dugu. Bueltatu ite beha. 3 aldiz. Eta beste 3, ezkerreko hanka apoiatuta horkian, bale? Venga, animo. Jarri eskudira gora. Venga, bizkarra luze, eskuak zorbaldan altueran. Venga, ireki ondo zaietxak eta zorbaldak relajatuta, Venga, 3 arnasketa. No more, no more, it cannot wait. I'm yours. Open up your mind and see like me. Open up your mind and damn, you're free. I look into your heart and you'll find that the sky is yours. So please don't let me here to complicate. 'Cause our time is short. This is all, babe. I'm Oso, ezkerra gora. Venga, eta beste 3, Aupa. Venga, hasi. Ondo, rekuperatu pixka bat. Vale. Zer egingo dugu? Aurkiakin, Venga, animo, bukatzen egin behar da. Jarriko ditugu, zutika. Hankak gerrian zabaleran, belauna
pixka flexionatuta eta eskuak apoiatuko ditugu aurkian gainean, bai? Elkarri begira. Oira, ukalondua pixka flexionatuta eta bizkarra luze mantentzen dugu, borobildu gabe, hortxe, luze. Zorbaldak belarritik urrunduta, zaietxak begira, hiru arnasketa, eta nean, botako dugu gorputzan pisua, aurreaka eta apnea hemen itero. Bai? Bale, posizioa, mantendu beti taloiak apoiatuta. Bai? Bizkarra luze mantentze dugu. Bale? Eta zorbaldak belarritik urrunduta. Hiru arnasketa eta hipopresiboa. Bale? Kasu honetan, 3 aldiz errepikatuko dugu, bai? 3 hipopresibo emoitugu, 3 arnasketakin. Venga, hasi arnas hartzen. Bale, oso ondo, hau pixka goro gozan, Bale. Bale, bukatzeko. Posizio igualez. Ingoitugu. 2 arnasketa, bai, 2. Eta apnean, flexionatu kalonduak, eta eman gorputza beraka eta pixka bat aurreaka, bai? Eta hemen itero apnean. Bueltatu, 2 arnasketa. Eta hemen ireki ondo ukalondua, kapoa begira, bizkarra luze eta zorbaldak belarritik urrunduta. 3 aldiz, bale? Hasiko gea, hartu arnasa, 2 arnasketa,
Vale, oso ondo, soltatu eskuak, relajatu zorbaldak, vale. Heldu zillatikan eta luzatu dizkanatzea, behin gara mantendu hor, rekuperatu ondo, Vale, pizkanak gora, oso ondo, behin buru alde batea, txikontrako zorbalda berantikan, bestaldean, eskuekin eta bera. Bueltatu. Bale, oso ondo gaurko zauzan nahi dauzan dena. Eta beste bat arte. Mugitu etxean. Agur!